genuke xerazaria hori bai berdintasun zailek bai udalez berdinetan eta mankomunidade mailan urtean zehar eginiko egitaldien tarten importantien eta digoa tala eta aurtengoare bai bosgarren urtea begula eta ekitaldi guzti horietan beti ere berdintasunen mailan eta munduan onelako errelevantzirik izan duen kasuetan emakumeak ditugu eta aurten pasaretan emakumei dagokie eta bere hortan errekonozimendua luzatzen zaie bi udalen eskutik. Azken hamarkadetan emakumeen borrokak lorpen azpimagarriak lortu baditu ere oraindik ere pertsona eta profesional bezala garatzeko garaian emakume izateak oztopo bat suposatzen du. Emakume baserritarren kasuan oztopo hori bikoitza da. Izan ere nekazalgunetan bizitzeagatik eta nekazaritzan jarduteagatik emakume baserritarren bizi baldintzak mugak eta hutsuneak nabarmenak dira hirigunetako emakumeekin alderatuz. Emakume baserritarren gizarte eta familia ingurunea izan dira nekazal sektorean generoaren arteko erabateko berdintasuna lortzeko oztopori nagusienak. Egoera gizarte honetan emakume eta gizoneko arteko rol banaketari buruz egoten ikuskeraren ondorioa litzateke. Arazo eta oztopo ugalegi aurre egin behar izan die baserriko emakumeak. Lan asko egin beharra, inongo ordainsari eta rekonozimendurik gabe. Eta hau, jaiki diran momentutik, bertsolariak, hala esan digun bezala, eta oira sartzeko momentura arte, ez dago momenturik lasa jateko baserri munduan beti ere lana gainezka dutelako. Hau eta dineko pertsona eta lanien zaintzaren kargu egin beharra, hau beraienetan baserri etxe edo etxe barneko kudeak eta gestioetan, eta guzti hau beti ere gizarte matriarkako hontan sustatu da izan dalako, eta beraien kargu hartu behin dituzte etxeko guztien zaintza. Honela, eta, bueno, lizentzi txiki bat baimena emango diazuek. Eta kasu honetan, honen argibere eta honen ejemplu izan dira, bueno, landaburuko sentiak eta horregatik, bueno, hitz hauek bidatu nekiet guztion dolminak eta bezarkadetik ondiena, beraien lusatzeko. Beraietan izan bai dira, bueno, kontara gutxi, landoburu baserriko chef hitza dalako, eta bertan ejemplu izan dalako, bertan izan dalako eta dan aski ezaguna da dagoen Lourdes, lan guzti hauetan beraie ejemplu izan dalako, eta gire izan dalako, eta hitza hauen. Bitartez, izan dago, landaburuko sendiari, Doluminik nagusiena eta bezakalarik jaundiena guztion partetik. Baserriak jasan duen bilakaera eta etorkizunari begiratu ere, baserriak bizirauten batu emakumearen lanari esker izango da. Baserrian gizonezkoak beste direla ikusarazi dute eta bere ahotsa gizarteratu dute. Baserriko emakumeak talde kontzientzia lortu du. Erronka berdinak dituzte, talde moduan ikusten dute euren burua. Horrela, elkarlanean eta espazioak konpartzen hasi dira gaiak eta erronka berriak irteerarekin batera. Bai Eusebi eta baita Itziak omendu moditu eta eragin emango zaie hasiera baten xera saria eta errekonozimendu hori. Eta bukatzean beraiek izango dute hitz egiteko aukera eta hitza beraiek emango dugu. Ya que
gainera, hemen digu, zumarra horretzuko dudalai, emamak horko digu, ba, eskerrak emamak horko digu, baina ez gu bio bakarrik. Dana, danako, danontzako, zumarra eta horretzuko, pasaketak, emakume, danontzako danako. Eta baita hortan ibili jande nahi, baita eskerrak, preparatzeko, guretzako aukeratu dudarako, orten, zaizia, pasareko emakuretzako aukeratu dudarako, ba, mila eskerrak emamak horko digu, danai. Eta etorri zinaten garrile, bai, zetindan ozeate, eta nola datan entzago den, badan hori mamarko dio eskerrak. Eta baita ere, jakepi argan gure eguna, emakuman eguna, batzuari gara mamarko dio emakuna dut nahi. Eta alde, eskerrik asko urrutxuko emakume guztio dizenean. Urrutxuko basabertan emakume guztio dizenean. Gu hemen egotea oso raza dala pentsatzen denik, zerati guri ba, gure horreko ez oroa laguta utzi ziola lo. Eta beste digabea, mila eskerra nola. Horrek ez gutxi, itzia hori da usen, bila esatzen ziaten, ba, hau horren baien batzean nahi dutela. Gu basarri gilotik egin dakosten dara, hau baserritar maioria bat egin egurko dut ikustea, ba, arroz antitzero moduko bat da. Nik uste dut, zari honen garrantzia datzala emakumeek, beraiek, erabaki dutela nori eman. Emakumeen erakundek esan digute, ba, orten, baserritar emakumea rekonozitzeko garaia badala. Hori, batzuretzako akordatzea ere zuretzat, eskertzen dezute. Zutik hemen behegan bizi geranak, orain arte, egitar munduan rekonozitua izan direnak edo. Eko guan uki ditu, bai politikan, edo kooperazioan, edo profesioan, eta justiziazkoa zala uste dut baserritar emakumea rekonozitzea. Nik urrentxuko jendea gertua gotik ezagutzen dut. Eta esan behar dut, beraiek itziar operatu dutenean, bere simbolismo bat ere badauka bat. Horrein dela urte, ez dira urte asko, mendieta, menditxa ingur horretan dozenaka zenide egiten ez dituztela, horren beste sasieta, horren beste izagirre, horren beste aiaztugi, baren eskola zuen bekarri betetzen zenuten. Eta bueno, ba, honek no, iritsi zeate, gurretxun bintzat oso arro gaude, zurek egiten dezuten lanarkin. Gustatzen zaigu talentuken begiratu eta gure horren politi ikustea, baserri txuri, terrenan berdek. Eta hori hemen kalean mantentzeko diruzer gastatzen ditu. Eta zuei, ba, nuzi behin, eskerrak ematen ari nazkez bitzure, ba, nahiko. Ez? Baina, begira, guretzako hori hor pintzea bakarrik, ba nahiko ondare bada berri hauetzat, eta hori zuei izkarrak da ez. Urretxun eta Zumarragan garai zailak pasa dituzute, baziru dien baserri mundua birrindu egin gozala, oiti beratorri gozala, horremeste industria, horremeste dirua, ez arraizkan dugu irabazteko beste mundu batzuk egotean, ba, zuek bigarren eta hirugarren baila batean negozia egiten zineten, eta ikusten orain arro egoteko moduan zaudetela. Horren bai, saio bukatzeko ohar txiki bat datorren, bueno, biharko egunez, sortzi, Kale Barren Arrizmela plazan, izango degula itzordu bat, atzaldeko saspiretan, pues, gutxu gara behar honelako ekitaldi konzentrazio bat egiteko,
eta hortara, guztiok, zaudetela konbigatuak.